du, mesedea elektronika, agurtu bizkat. Behar ditugu, berra bideak, behar ditugu. Auzokideak, urteak damazkiu eskatzen, zebra bideak jartzeko, azera konpontzeko, dauzua zaintzeko. Gure auzuan egunero, jende mordo batek karretera kruzatu erdik, erditik, zebra bideko egigabe. Bizitza arriskoa jarriz. Jak ez du neskaso iten, pentsatu deu, festa inda kale ateatzia. Zake, txalo bat jarez, herritarren aldetik. Zebra bideak, behar ditugu! Hau gaizki dago. Se queda un motor de gas, ya no quiero decir. Hortze da. Hemen gaude. Eskerrik asko, alkate jauna. Urrengo urtean benetakoa.